Osasun departamentoak koronavirusaren irureun irurogeita bi kasu atzeman ditu azken orduetan irumila irurogeita zazpi froga egin ondoren. Aurreko egunean beste bi eriotza izan ziren eta haintzineko egunei zegozken beste bos jakinara ziren. Nafarroak egun eta berrogeita ma kasu aktibo ditu adineko entzako egoitzetan eta bederatzi ezintasunen edo gaixotasun mentalen zentroetan ospatzeko ezerrez lelopean imperialismo eta kolonialismoa salatu dituzte sortuk eta migratzaileen elkarteek. Nafarroko gizarte inklusierako planak aurrikusitako ekintzen euneko larogeita sortzia hasi dituen estatuan pobreziarako eta bazterketarako arrisku gutien duen komunitatea da Nafarroa. Berrogeita lau mila bederatzi reunta irurogeita bederatzi Pamplon up bonu saldu ditu iruñako udalak, zeinei esker erosketak egin daitezken euneko hogeita marreko deskontuarekin. Laureunta irurogeita lau establezimendutan urriaren hogeita amaikara arte. San Ferminak irurogeita mezortzi gogoan taldeak erreforma errekurso jarri du iruñako bosgarren zenbakiko instrukzio epaitegiak mila bederatziren eta irurogeita mezortziko San Ferminetako gertakarien gatiko kerela artxibatzeko ardutako erabakiaren aurka. Antzerkiak euskeraz fadoak entzuten zituen gizona gaur Nafarroko Antzerki Eskolan arratsaldeko zortzitan. Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuak emandako datuen arabera, osasun departamentuak irumila irurogeita zazpi PCR froga egin ditu azken orduetan eta euneko amaikak akotx zortzik positiboa eman dute. Bi eriotz erregistratu dira, larrogeita iru urteko emakumea eta irurogeita emeretzi urteko gizona. Eta gainera, urreko egunetako beste bos eriotza jakinara dira larogeita iru urteko iru emakume eta larogeita zazpi eta larogeita malau urteko bi gizon. Bi egunez jarraian eriotzak jakinarazi gabi egon ondoren. Navarroko osasun sare integratuak ospitaleratzen eta alten balantzaren ondoren berreuntan larogeita maika paziente hartzen ditugu ospitale eta motalitate desberdinetan, aurreko egunean baino amar gehiago eta zainketa intensibo komunitatean hogeita mairu persona daude ospire tararatuta. aurreko egunean baino bat gutxiago. Ikuspegi geografikotik iruñak eta eskualdeak positiboen euneko berrogeita irua erregistratzen ditu eta ondoren tuterak euneko hogeita malauarikin eta lizarrak euneko bosta. Gainerako positiboak euneko emezortzi Nafarroko beste eremu batzuetan daude adin tartei dagokionez berrogeita bos eta berrogeita emeretzi urte bitarteko taldea izan zen nagusi, azkenekoa euneko hogeita zortzi eta ondoren, amabos eta hogeita bederatzi urte bitarteko taldea euneko hogeia ondoren, hogeita mar eta berrogeita lau urte bitarteko taldea euneko emeretzi, jarraian irurogei eta irurogeita amabos urte bitarteko taldea euneko amairua. Azkenik, irurogeita amabos urtetik orakoen taldea euneko zazpi kasu berrien batez besteko adina berrogeita bat kakotx zortzi urtekoa da. Generoari dago kionez, euneko berrogeita zortzi gizonezkoak dira eta euneko berrogeita ama, ama bi, emakumezkoak. Nafarroko gobernuko eskubide sozialetako departamentoak emandako datuen arabera, Astelenean urriaren amabian, koronavirusaren eunta berrogeita mabos kasu aktibo zeuden Nafarroko adinekoen egoitzetan. Aurreko astearen bukaeran egindako txostenean jasotakoaren oso antzekoa eunta berrogeita emezortzi kasu. Azken egunetan kasu positiboak egon kor mantendu dira eta alta epidemiologikoak hogeita lau gehiago dira. Urriaren amabian ospatzeko ezerrez lelopean imperialismoa eta kolonialismoa salatu dituzte sortuketan migratzaileen elkartek. Mujeres del Maiz Nikaraguaren elkarteko Afrikat Unitet elkarteko, kompartiendo raizez ekuatoriar jatorriko dantza taldeko, Munata Boliviarren komunitatearen kultur elkarteko eta sortuko kiden artean, antolatutako ekitaldia inzan zen iruñan. Espainiar kolonialismoak zapaldutako herri ezberdinetako kideak elkar lanean imperialismoa eta kolonialismoa salatzeko. Carmen Maeztu eskubide sozialetako konseilariak Nafarroko gizarte inklusiorako planaren ebaluazio txosten aurkeztu du 2018 eta 2008an aurrikusitako neurrien euneko larogeita zortikako txel lau hasi edo gauzatu dira. Foru komunitateak biztanleen bazterketa riskoa jaitsi du eta estatu osoko pobrezioa eta bazterketa tasa gutxien duen komunitatea da euneko amaikakakotx zazpirekin. Tokiko merkataritza sustatzeko Pamplona Upo gora iruñako negozioa kanpainako berrogeita lau mila bederatzireunta irurogeita bederatzi bonu saldu ditu iruñako udalak. Bonu hoiek aukera ematen dute hilaren amaiera arte, iriko laureunta irurogeita lau establezimendu baino gehiagotan erosketak egiteko, euneko hogeita amarreko deskontuarekin. Saldutako berrogeita lau mila bederatzi reunta irurogeita bederatzi bonuetatik, hogeita amabi mila berreuntan larogeita amar euneko irurogeita amabi erabili izan da dagoeneko erosketetan kanpainarekin bat egin duten establezimenduen zerrenda honako webgune honetan konsulta daitezke vbikoitza ala sektoreka nola kokapenaren arabera ageri dira sailkatutan. Ekimen hori irailaren amarrean jarri zen martxan eta pasaden larun batean hilaren amarrean amaitu zen bonuak erosteko epean bonuak gastatzeko muga eguna urriaren hogeita maika da. Hemen urtetik gorakoek erosial izan dituzte bonuak. Gehienez bos bonu, amalau euroan bakoitza eta haiekin hogei euroko erosketak egin. Udal teknikariek saltokiek bidalitako bonuen euneko laro gehieta mazei, baliozko du dituzte dagoeneko dagokien laguntza ordaintzeko hau da, guztira hogeita mar mila bederatzireunt hogeita bi bonu tramitatu dira gaur egun arte Iruñako udalak saltokei hogeita bat mila zazpireun togeita amaika bonuri dagozkien seina euroko laguntza ordain die. Ostiralean baliozkotuta zeuden bonuen euneko laro geita bosta. Elburua da merkataritza, hostalaritza eta zerbizuetako establezimenduetan konsumoa sustatzea beti ere saltzalien mozkina murrizto gabe. Horrela koronavirusaren osasun krisiak gogor joduen sektorea suspertu nahi da. Iruñako udalak zortziren mila euro bideratu ditu euneko geita marrean diruz lagundutako, eunta hogeita mairu, mila irureunta hogeita mairu bonu salgai jartzeko negozioi bat ere kosturik eragin gabe. Horretaz gain milioi bat euroko diru laguntza hildo bat ezarri duen diruz laguntzeko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu personaletako establezimenduak bere gain hartzen ari diren gastuak. Espazioak osasun neurri berriekin bat seguru bihurtzeko. Kampainarekin bat egin duten laureunta irurogeita lau establezimendu baino gehiago hietatik gehienak moda eta unietako saltokiak taberna jatetxeak eta farmazia dira. Ondoren ilapaindegiak eta bestelako zerbitzu personalak, altzarien eta etxeko ekipamentu eta elektronikako saltokiak, liburu dendak, loradendak, optika eta konponketa lantegiak daude zerrenda honako hauekin osatzen da argazki dendak erabilitako ondasunak eta antikuarioak, bitxi dendak, lurrin dendak, hostailu dendak, etxeko eunkiak, kafetegiak, drogeriak, ostatuak, estetizistak, musika instrumentuak, ortopediak, fotokopiak, bidai fisioterapia zerbitzuak, ortopediak, ikustegiak, dietistak, podologak, masaje mailaketan gozo dendak. Kanpainarekin bat egin duten establezimenduetan naia adina bonu erabil daitezke erosketa bakoitzeko. Ez da itzuliko erosketa prezioaren eta bonuaren arteko aldea. Beraz, tiketak trukatutako bonu guztien balio bera edo handiegoa izan beharko du beti. Ez da itzuliko erabiliez diren bonuen zenbatekoa ere. San Ferminak irurogeita emezortzi gogoan taldeak erreforma errekursoa jarri du iruñako bosgarren zenbakiko istruzio epaitegiak mila bederatzire irurogeita San Ferminetako gertakarien gatiko kerela artxibatzeko hartutako erabakiaren aurka. Gainera talde horrek keixa bat aurkeztuko du Nafarrojo Justizia uzitegin nagusiko lendakaritzan eta bodere judizialaren konselu nagusian. Taldeak alaber elkarrizketa bat eskatuko dio Eduardo Santos Nafarroko Gobernuko Justizia Konseilariari. Hasieratik mila bederatziren teirurogeita emezortziko gertakarien ondoren, jarritako kerelak izapidetzian izan diren gabezia larrien berri emateko. Horrekin batera, Nafarroko Parlamentuak 2000 emeretziko martxoaren amalauan hartutako erabakiaren arabera, non Nafarroko gobernuari, aurkeztutako kerela babesteko eskatzen baizitzaion kolektiboak. Aipatutako errekin erantzuteko jarduera positiboa eskatuko dio konsellariari. Kolektiboak egia, justizia eta erreparazio eskatzen jarraitzeko borondate irmoa agertu du. Espainiako poliziak mila bederatzireun teruro gehi temezortziko San Ferminetan egindako polizierasoaren eta German Rodriguezen hilketaren inguruan Horretarako beharrezkoak diren ekimen judizial, instituzional eta sozial guztiak garatuz. Gaineratu duenez kereila artxibatzeko autoa, justiziaren eta nafarroko herritarren eta erakunde nagusien arteko urruntzen nabarmenaren beste adibide bat Gaur ilunabarreko zortzitan, nafarroko antzerki eskolan fadoak entzuten zituen gizona euskerazko antzerki emanaldia aktoreak dira, inigo aran barri ane gabarin eta kepa errasti. Fadoak entzuten zituen gizona bidai bada, zineman road mobiak dauden moduan hau road play bat izango litzateke. Mikel kamio hilaria da eta lan kontu batengatik Lisboara bidean doa, bidean Ander izeneko mutil bat jasoko du. Ander uelbako aia monte errira doa fado lehiak eta amate urru batean parte hartzera. Kasualitateak kasualitate, Anderrek eta Mikelek lehenagotik ezagutzen dute elkarren, baina urteak dira ez dutela elkarren berri izan. Modu honetan lotura emozional txiki bat duten bi persona hauek pare bat egun iraungo duen bidai bat hasiko dute izan ere, gaztelako lurretan elurte handi bat egongo da eta errepidean harrapatuta geratuko dira egoera horrek sortzen duen intimitateari eta elkarrekin pasatzen duten denborari esker harreman oso berezia sortuko da bi mutilauen artean eta kontu askoren inguruan gogo eta egiteko bidea emango du. Zer da sentibera izatea? Gizonak izan daitezke sentiberak nola harremantzen gara mutilak zer izaera aurrekusten digu gizarteak. <totipasen>